Sexkulari berri honetan gurasok askotan izaten dugun hutsune bati aurre egin nahi izan diogu. Gure seme-alabekin gurekin egin ezen sexu hezkuntza aurrera eraman nahi izaten dugu, baina batzuetan ez zaigu hain erraza egiten. Argi dago zailagoa dela guk hezkuntza mota bat jaso ez dugunean, hau gure seme-alabei eskaintzea. Beraz, honi aurre egiteko urrengo sexkulari honetan hain baliogarriak diren ipuin sorta batzuen gomendioa egingo dizuegu. Gure seme-alabekin gai hauei buruz hitz egiteko aukera sortzeko. Ipuinak modu ezin hobea bilakatzen dira, hainbat gai lantzeko eta baita haiek gai hauen inguruan duten ezagutza eta jarrera ezagutzeko. Horretaz gain aukera polita eskaintzen digute une goxoa konpartituz haiekin komunikazio afektiboa sortzeko. Horretarako ipuin batzuk gomendatu nahi dizkitzuegu, baina zerrenda osatzerakoan sexuen hezkuntzan dauden gai ugaria zohartu gara eta oraingo honetan soilik gai batzuetan zentratuko gara. Alegia gida orokor batzuk aurkeztuko ditugu eta ondoren sexu aniztasuna eta emozioak lantzeko ipuin batzuk bildu ditugu. Hala ere, aipatu beharra dago, hauek gomendatzen ditugun arren, une honetan aukera handia dagoela eta aukeratzen duzun ipuin bakoitzari etekin handia atera diezaiokezula. Ipuina kontatzeaz gain, horri buruzko komunikazioa sortzen bada. Esan bezala, ipuinak tresna ezin hobea bihurtzen dira gure seme-alabekin une goxoak bizitzeko eta komunikazio osasuntsu bat izateko. Bazatoz? Aipatu, iruditan ikusten ditugun liburu guztiak erderaz ikusten baditugu ere, euskarazko bertsioa dagoela liburu guztietan. Kilimak eta taupadak Nerea Sancho. Testu liburuak dira, nun sexualitatea lantzen da edo sexuen hezkuntza lantzen da, bai LH eta taupadak DBH-ko ikasleentzat. Egia da, bere sortuak direla eskoletan gai hau lantzeko eta hainbat ariketa dituzte gai ezberdina jorratzeko. Ez da asko eskoletan lantzen, orduan ni gomendatzen dut etxeetan izatea, ez badira ariketak egiten ere, hor bertan azaltzen den informazioa, seme-alabekin konpartitzeko eta irakurtzeko eta nahi izan ezkero ariketa horiek egiteko. Sexualitatea aurrei azalduta lehen liburua, Arturo Martín. Beste gida bat aurkitzen dugu hemen, dana azaltzen duen, baino txikiagoentzat da. Hau ere erakargarria eta polita, edozein momentutan beraiekin irakurtzeko. Sexuen hezkuntza honetan material gehienak helduagoentzat dira, baino pirritxe eta porrotxek, katxiporretak, liburu xorta oso interesgarria dauka txikientzat, nun liburu oso motxetan eta testu gutxirekin umeak landu dezakete gai ugari, gorputza, biluztasuna, plazerra, emozioak, mutiletan eska izatea, eta ipuin hauek zuzenean txikiagoentzat direnak modu oso senzilloan gai ugari lantzeko aukera eskaintzen digute. Eta oso bilduma zabala da. Por cuatro esquinitas de nada, Jeron Ruilieg. Ipuin honetan azaltzen zaiguna da laukitxo bat, borobiloen munduan bizi dena, ez? Eta zenolako aleginak egiten dituen askotan laukitxoa borobiloen mundura egokitzeko, ez? Oso egokia izan daiteke adin guztitarako, txikiek buelta batzuk emango dizkiote eta helduek agian haien bizitzako egoeretara aplikatu dezaketen ipuin bat, ez? Haien gizartean, haien gelan, haien kuadrilan zenba gauza egin behar izan dituzten, ez? Egokitzeko eta hausnarketa honako hau da, ez? Zergatik ez alderantziz, ez? Zergatik ez dira besteak moldatzen edo ez dugu beste konponketa mota bat egiten non nik nire burua ez dudan aldatu behar egokitzeko gizartera, mundura edo dana dalakoa. Elmer, David McKee.
Elmer elefante bada, besteen elefanteen ezberdina, beste guztia grisak diren bezala, bera koloretako elefantea da, ez? Eta horrek, alde batetik bere alde ona duz, oso parregarria da, eta berarekin oso ongi pasatzen dute, baina bera momentu batean ez da ondo sentitzen hain ezberdina izaten, eta saiatzen da, bere burua aldatzen, ez? Aurreko ipuinan bezala, ez? Orduan, pixka bat horren inguruan hitz egiteko oso ipuin polita da, sortzeko eztabaida hori, eta galdetzeko gure seme-alabei beraiek zertan sentitzen diren ezberdin eta horrek nola eragiten dien. Konplexuak eta ezberdintasunen inguruko liburu xorta. Badugu merkatuan, geroz eta gehiago handitzen ari den liburu xorta bat, nun hitz egiten duen, ezberdintasunei buruz eta, ez? Orduan, gai ugari lantzen dira, aniztasunaren ingurukoak, gure seme-alabei eta guri askotan ere sortarazi dizkigutenak arazoak edo, ez sentitzea besteak bezala, ez? Eta pixka bat, hoien inguruan hitz egiteko bakoitzak eskaintzen du aukera oso polita. Emozioak, koloretako monstrua. Ana Llenas. Txikiagoei zuzendutako ipuin bat izanik, hala ere erabilgarria da adin guztietan. Orduan, liburu honetan, pixka bat lotzen ditu emozioak koloreekin, bai? Eta laguntzen diguna da nolabait umeek emozioiek identifikatzen, bai, eta modu simbolikoan kolorea jartzen. Baino berriz ere aukera oso polita ematen digu emozioi buruz hitz egiteko etxeetan, momentuak nun beraiek sentitzen diren horrela, zer egiteko gogoa daukaten une horietan, nolabait sakontzea emozioetan. Emoziotegia, Cristina Núñez eta Rafael Romero, liburua hau zerrenda bat da. Azkenean, zerrenda bat da. Orduan, emozio asko, emozio edo sentimendu esango nukenik, lantzen ditu, bai, baino agian ez da istorio bat, bai, dira emozioak edo sentimenduak solte, bai, eta bakoitzaren inguruko ilustrazio bat gehi azalpena. Orduan, ipuina kontatzea baino, agian erabili daiteke edo proposatzen dut erabiltzea, egun bakoitzean sentimendu bat irakurtzea, eta tokatzen dena, agian irekitzea liburua eta zein tokatu den. Eta zuzen momentutan sentitu zaren horrela. Ze ez dauka istorioa eta orduan agian zaila egin daiteke lantzeko garaian. Baina jolas moduan planteatzen baditugu bi ipuin hauek, lanketa polita egin daiteke. Sentipuinak xorta, Begoña Ibarrola. Emakume honek xorta honetan hainbat emozio lantzen ditu eta hemen bai erabiltzen ditu horretarako istorioak, ipuinak dira. Orduan, beldurra, lotxa, haserrea, hainbat emozio, laguntasuna, hainbat sentimenduak lantzeko ipuin xorta da, motxak dira eta naiz eta berriz ere txikiagoentzat zuzenduta egon, adin bakoitzean modu batean landu daiteke eta beste ondorio batzuk atera daitezke adinaren arabera. Gogoratu Zarauzko sexu aholkularitza egoitzan Zuberoa kalea 22 atzealdean, erabateko konfidentzialtasunez zure kontsulta bakarka edo bikoteka aurrez aurre egin dezakezula. Telefonoz edo online.